Egunon, lankideok, egunon ikusentzuleok, zeo zer esateagatik, atzo arratsaldean espero bezala fronte hotza sartu zuen, zaparradak, gauean, ez du etenik izan euriak, prezipitazioak ia elur moduan behera egin du, eta gaur eguraldi traketxe izango dugu, makurra gaizto, ez nuke esango, ze euri premia dago, mendietan elurra egitea ez da bat ere kalterako, mendietan behera etorriko da elurra hurrengo ordu hauetan, gaur egunez oztu egingo du, eta ia arrats iluntze parterako 500 metro ingurutik gora botatzen du elurretan izango da, eta gainera mendigunetan eta elur dezente botako du. Bihar goizaldean espero dugu, punturik hotzena, baina gaur ere tarteka ekaiza izango da, txingorra, Nafarroa hegoan eta euria oso tarteka marteka, gainerako lekuetan litroa pilatuko dira, eta elurra, mendi batzuetan gaur bakarrik, 20-30, 40 zentimetro pilatzea espero da 1000 metrotik gora. Esan beharrik ez dago, giro hotza dugu, eta egunez ez du askorik berotuko, itsasertzean temperatura altuenak 10-11koak izatea espero dugu, eta barnealdean ez da hori ere, 5 gradu Iruñean beroena, Gasteizen 6, Maulen 8, Arrasaten 7, hau neguko eguraldia da. Aipatu dute, punturik hotzena, bihar goizaldean izango da, 400 metrotik berare, tarteka marteka, elurra bota dezake, kontuz errepidetan, mendate ia guztietan elurrak arazoa sor ditzake eta gero, larun bat alderako, eguraldi ateriagoa espero dugu, iganderako berriro ere euria, beraz, euria, prezipitazioa, azaroaren bigarren zatian emankorra izango da, eta gaur eta bihar elurra oso behean ikusiko dugu.